Bildu behar duan abizatu, gu boltzak inetorriko beha horren guan, eh, Inaz? Zuko astela, ez? Jatea, gero, ia porra egina dagoen. Gu boltza porruz betetza. Oianak! Bale, venga. Ondo, da, hemen. Zuek, tokatu zuen zela da izan. Zuek, tokatu zuen zela da izan. Hori da, ez da zure guztitzeko da porro erizaina guztitzen. Hemen daude bi edo hiru, eh? Mohamed, hortik genetzen hasi behar? Zia! Alak kendu, kendu! Zia, zer egiten egora?